Eta arpegi honak ikusi nahi dut orain, hemendik aurrera, Bisitan goaz, Nora eta Morgan amama Kirinaren gara, klaro. Ark alako opari dotoreak jarri zigun, ez da, patata tortilla dotore bat. Eta eskerrak emateko asmoz edo, gutarrak bertara, bere etxera joan ziren. Eta ez eta asmatu, ze montatu zuten. Ekarri dizugu hau, beste gonean tortilla eramategatik. Abai! Lehenguan, tortilla ingezu baina... Eskai samarra igual. Eskai samarra. Eskai samarra. Eta hau, goizien egin nik tortilla leleko. Onona. Eta etordeko txin nire eta neure ondoan ekaro tortilla opari zeueri dan hori. Banik hori sorpresa mogotzu. Kasko! Hori etorri, begoaz. Horte, ametik. A ber, noa. Zer papa jarri zara? Paserekar bezalakoa. Ara, gauk bada. Bera. Hala. Guazen. Asunto hortan ze otera, esango dizuet, amama Kirinak sorpresa bat prestatu digula. Sorpresa goxoa, euskalduna eta gurea. Eta Morga sekulako festa bihurtuko da. Kirina, maite. Perfecto. Zer dago dena? Abamen ba. Ai, eme! Ai, ama! Que guai! Ai, txokolate! Eta hau Kirina? Chorizo bat eta. Hau! Aitor naz, talogilea, eta bueno, oneri ia irakasten dautzagun taloak egiten, ze egin baino lehen hau, fundamentuz jantzi, ezta? Hor daukidez erropak eta ia jazten dire. Horrela, fudantizko neska, jolas, que guapa, no? Fundamentu esteipa. Gora, gutarra! Gutarra! Orduan oin, arreta zentzun, zehoin egingo dugu taloaren prozesu osoa, bai? Bueno, lehenengo, ure berotan emingo apurbet. Hemen ez dut da. Bai, bai apurtzak gehiago. Apurtzu eta... Epeldu diten. Gatza. Zer kantzeko? Zaiek endutek. Saize. Bueno, eta ja fin dauenean, Bar. urre pelagaz, oreain. Eta gero, orea egiten dozuenean, ona maire paseko gara, eta hemen taloak egingo dugu zena da jo. Bai? Taloak inde dauzenean, honetik eta loburniek, eta hemen erreko dugu, bai? Astiro, zuen guzture. Eta venga, gure badazu hasiko gara. Batzuk batera eta beste batzuk bestera, baina bueno, danak ibili dira. Danak ibili, bai. Nire naiz masa egiten, da eman dizkitzaten lau bueltakin lerri naiz, osea, horrek kriston lana daka, horri buelta matea, Nik esko batekin arazten naz eta eskaboz da ez borobilaz ezer, eta bera bi eskoekin titi egin dugu. Justu errezago izango zara, baina jakin Punta. Mira. Eta hor artista utza da, Eskuatean talo bat, pa, eta bestean beste bat, pa. Guri tokatu zaigu taloak. Sua, ipia, osea. A ber, zelan emoten zezun buelta eta loburni erazuk. Ole! Pla. Guatxabaserako berua, a ver. Taloi bueltak eman zutan ingo. Yo, bai, bueno, bueltak eman, erretzen laga, ¿no? Porque, vamos, urten dia batzuk. Atenta, Nidiak atea ia, perfecto. Ondo inge, lehen egiteko ondo inge. Bai, ez da behin sekule eta bueno, ondo modatu dire. Ondo. Impresionante.
Bai, ikasneunak izen die, ze bueno, taloa jandabez eta gustora jandabez. Gustu, Ondo indabez, da bueno, gero ondo, Jani! Ai, jode! Ai, ama, ze pixo, kasuela gehiago pixatzen dugu baino. Gazta, irugiarra, xolomoa, txokolatea. Bida, zehara, un manjar. Tengo sediza banatuko dugu, gurosu. Vale. Ba, oinez. Venga, hartu honek bero dago. A ver, joder, tonta, tío, me has quitado el mejor a mí, Gutarrak, gainditu indozu, Ederra. Ederra dago. Ederra, baino... Bai, enbendo. Orduan, Aitor, zuzara... Aitor da talokin. Eta hemen zuzara dekin. Talokin. Zer zeukan? Isa ele talo horrek. Gazta? Botanean zen guztie. Txokolatea? Gazta, txokolatea, irugiarra, xolomoa. Beste zeu zer ebazan handika. Txokolateare bota zenion. Dena, Eta? Impresionante. Impresionante. Ona? Nera osabak esaten zela, cojonudo. Begira. Cojonudo. Zena entzuen oso sorik, enara? Bai, dena gantzun. Dena janun. Zuek holan... Honi esken nion, baina entzun nahi. Etzen duten asmatzen gehiegi. Horra, pusketak hausi egiten zitzaizkizuela edo? Ni masa egiten egon nintzen. Da, masai buelta ematen haitu nintzen, eta egia esan zan kriston kantida de pila eta horri buelta ematen lana daka, ondo egin behar baita. Baina ez hauek ibilizian zeak egiten, eta puskatzen zitzaizkien ingurukoak. Lehena biziko aldia, gehien ontzat. Bai. Bueno, Kirina eta Aitor talogile agurtzeko garaia da, baina lasai. Ze hemen Morgan Festak jarraitu egingo du. Dantza eta trekitrixa Euskal Festak. Bueno, Aitor, Kirina, mila esker, dan indozuen lanangatik, dan akarri osuenagatik dana, eta gauz oso eskertuta zeuei. Da, bueno, espero dute zeuei be gurekin ondo pasau zuela, geuk zuekin primeran. Taloako segondia, laser. Itxelean. Ondo nengo bada zuez? Primerako bai. Bueno, postuten gara. Ez sorpresa, Kirina, nun ez dautzen da, inundik inoan nun espero lako emakume. Aitor be, dala talogile bat, da pioa gauza karri dauzku. Papa, apa, Kirina eta Aitor. Kirina eta Aitor eta gutaren guztiagatik. Apa, zuok. Erakutsi guztu taloak egiten, beraz, berantatzen erakutsiko ditugu. Ez dakit, ni taloetarako ondo biltzen hau, baina dantzarako ondo biltzen. Bai. Lotxatu zamarrona ez da, osantzan, erredikulan gol, hobeto geldi. Bueno, Aitor, bueltatxo bat. Venga, bueltatxo bat, bai. Apa, Aitor, zupa izu, meritue. Bueno, kale giratxo bat, hori dena bakiu. Vale. Hau bai dela, Euskal Fifi ez? Gora, Gutarra, da gora Morga! Eta gora amama Kirina. Onatz, trikititxa goten ere... Baiko suelto, Bueno, ni trikititxakin historia aurretik handator, ja 10 bat urteo hartzez nula zan. Baina Aitor panderoarekin baino hobeto behintzat, bai? Komeriz neuzkan dutik, ni trikititxa eta panderua bila jotzetut eta bila batea ezin ba. Claro. Oiz esan, nera arroa ikusten ongo, eta nera arroak erakutsi zian Pandora jotzen. Eta esan zean, izan zeingo ez zala partata.